Cisneros dugu hemen federazio batean deituriko elkartearen kidea. Kaixo, Vanessa, zer moduz? Kaixo, oso ondo. Bueno, hau ez da etortzen zaren lehendabiziko aldia. Ez da, etorri ginen elkartea aurkezteko. Eta gaur egiten ari garen jardunaldi bereziak, horri buruz aritzeko. Bai. Bueno, gogoratzeko pixka bat, azaldu pixka bat zertaz doan edo zertan datza elkartea. Arrotxapean lan egiten dugu eta egiten ditugu hainbat jarduerak, bai aurrentzat eta bai gazteentzat. Aisialdi aktibitateak, baina batez ere ezten jarraitzeko modu osasungarri batean eta elkarrekin, komunitatearen bidez eta hori egiten duguna egunero. Hasiera batean Arrotxapeako auzoan, ez? Bai, bertan lan egiten dugu eta bertako jendearekin. Bai egiten dugu batzuetan nazioarteko proiektu batzuk, baina da auzoko jendearekin, gazteekin eta jaten garenean auzokoak ere dira. Helburua da komunitatearen bidez ezberdin aktibitateak egitea komunitatearentzat. Nazioarteko ekintzak aipatu dituzu, ze adibidez Erasmus Plusekin ere lan egiten duzu, ez? Horrelako proiektuetan. Bai, askotan erabiltzen dugu Erasmus Plus egiteko proiektu bereziak, batez ere gazteekin, eta hain zuzen hortik etorri zen egiten ari garen jardunaldiak aste honetan. Erasmus Plusekin egiten ari gara. Aurkitu genuelako oso interesgarria dela eta proiektu hauetetan beti erabiltzen da agiri bat edo Youth Pass Certificateak hauek. Eta agiri horretan erabili behar duzu zerrenda bat, konpetentzien zerrenda bat, gazteek ikasten dituen kompetentziak agian ez formaleko hezkuntzako aktibitateetan. Eta oso interesgarri iruditu zitzaigun, ze erreflexionatu behar dute gazteek eta elkarteek horrelako proiektu batean kompetentzia horretaz. Baina ikusi genuen nahiko bideratuta zegoela lan merkaturantz eta bakarri lehiatsu kompetentzia hauek lantzen zirela. Eta gu proposatu genuen edo pentsatu genuen gehiago landu beharko zela emozio kompetentziak ere. Orduan hortik atera zen egiten ari garen proiektua eta hortik aste honetako jardunaldiak. Ze aste honetako jardunaldiak, hori, gai nagusia da emozioen inguruko hezkuntza, ez? Bai. Eta egunero ze motatako jardunaldiak izan dira, tailerrak? Bai, egunero egin ditugu bi tailer ezberdin, emozio heziketa dantzeko, heziketa edo gure emozio kompetentziak hobetzeko, eta izan ditugu emozio kudeaketa, mindfulness, gorputza espresioarekin eta ipuinen bidez nola erakutsi ere emozioak kudeaketa eta hori. Eta bihar izango ditugu beste bi tailer bat, neurozientziako tailer bat, nola funtzionatzen duen gure buruna sentitzen garenean, eta tailer bat nahiko bideratuta profesionalentzat. Interbentzio egiten ari garenean nola emozioak sartzea. Eta gero arratsaldean helburua da ikusi dugun guztia astean zehar partekatzea eta borobil
mahai borobil batekin, izango ditugu ezberdin pertsona hitz egiten, bai komunitatearen ahalmenaz, nola egin dezakegu komunitatearen bidez hezkuntza hori hobetzea, batez ere emozioekin, eta kompetentzia hauek nola lantzen diren, eta heziketaren ahalmena, gazteen heziketan. Eta gero, dinamika bat denen artean, horretaz reflexionatzeko eta elkarbanatzeko proiektuak, esperientziak, ideiak eta hori. Parte hartze handia egon da, orain arte? Orain arte, bai, oso handia eta oso polita eta bai, denetarik izan dugu jende asko, oso parte hartzaileak eta giro oso politarekin, bai. Adin ezberdinak eta esan duzu. Adina eta izan dira gazteak, profesionalak, edukadoreak eta ez dakit. Ez da izan bakarrik perfil bat edo denetarik izan da horrela. Orduan guk uste dugu oso aberatsua izan dela batez ere horregatik. Eta hori, adibidez, biharko mahai borobila edo orain arte ere unibertsitateko irakasleak egon dira edo egongo dira, ez? Bai, biharko mahai borobila egongo dira bi irakasle, unibertsitateko bi irakasle, eta bi gazte European Emotional Educationen proiektuan parte hartzen dutenak prozesu osoan. Proiektu hortik atera da jardunaldiak. Eta gero, astean zehar, izan dira ezberdin profesionalak, bakoitzak bere eremuan, antzerkiaz edo mindfulnesseko psikologa bat, eta hori, guztiak izan dira haien eremuetan profesionalak eta nola lantzen dute emozioak eremu horretan. Guzti hau kondestablean izan da, ez dugula aipatu. Bai, hori. Eta biharkoa ere izango da leku berberean, ez? Bai, kondestablean, 3. Solairuan utzi genitu ziguten espazioa, eta oso gustora, hiriko erdian egotea, denentzat erosoa eta lekua oso polita denez. Bai. Eta apuntatzeko adibidez, nola egiten zuen jendea edo biharko jardunaldira joatea erabakitzen baldin badu norbaitek, zer egin behar du? Biharkoa, goizekoa tailerrak ia nahiko bete daude, baina arratsaldekoa irekia da, beraz, bakarrik aragertzea nahikoa da. Eta oro har izena emateko ireki genuen plataforma bat izena emateko eta hori, eta gehienek bakarrik idatzi digute, esateko interesa dut tailer horretara joateko, eta hori, emailera nahiko arrunta auzokoak gara, orduan bai deitzen edo emailaz bakarrik kontatatu, hori interesatzen zait, bilatuko dugu badagoen lekurik bat. Baina biharkoa sarrera irekia, ez, arratsaldekoa? Arratsaldeko bai. Eta orain arte, gutxi gora bera zenbat pertsona gerturatu dira? Astean zehar egunero, gutxi gora bera 50 pertsona edo. Bihar goizean segurazki egonen gara 60 pertsona, momentuz dagoeneko. Eta arratsaldean, ez dakit, etorri nahi duen guztia. Orduan, orain arte balorazio ona, ez? Bai, oso ona. Jaso dugu, ez dakit, jendearen iritzia oso importantea izan da, ikusi dugu oso garrantzitsua ikusi dutela jendeak hori lantzea, batez ere
sozio eremu horretan, ez? Gazteekin lan egiten dutenentzat edo umeekin ez formal eremuan eta agian eskoletan eta hezkuntza formalan gehiago lantzen ari da azken bolada honetan, baina gehieneko edo. Orain arte asko landu ez den gai bat dela, esan nahi duzu? Bai. Eta garrantzi handia duela. Bueno, eta zuen kasuan adibidez, gai honetan sartzen zareten lehendabiziko aldia da? Ze normalean esan duzu aisialdiko ekintzetan gehiago agian sartutak zaudetela, ez? Bueno, eta horrekin lotuta dago, bai. Ze egiten dugu guk gai horretan ikasteko eta monitore elkartean gauden monitoreak formatzeko eta guretzat gai garrantzitsua delako, orduan ez da aisialdeko aktibitate bat berez txikiekin, baina gure eremukoa da. Baina, bai, olako jardunaldi bat lehenengo aldia da guk antolatzen duguna. Bai, baina hori zuei dagokien gaia da. Bai, horregatik egin genuen. Bai. Bueno, eta orduan hori, bihar jendea etortzea gonbidatzen duzuez, gonbidapena bat egiten duzue, eta ari zarete pentsatzen ja etorkizunean horrelako proiektu gehiago ez dakit, edo orain arte honekin hau bukatzea, edo ze... Bueno, esan dutenez, jardunaldi hauek dira sartuta proiektu handiago batean. Eta 2 urteko proiektu bat egiten ari gara beste 2 elkarteekin, bat Alemaniakoa eta bat Bulgariakoa. Orduan hau da bakarrik aktibitate bat proiektu horretakoa. Azken helburua izango da proiektuaren ondorioak edo ebaluazioa hartzea eta esperientzia biltzea eta horrekin proposamen bat egitea Erasmusko zertifikado horretan baloratzea emozio kompetentziari garrantzi handiagoa ematea. Orduan, egingo du gauza gehiago, uste du bai. Bultzatzeko importantea dela, ze eragina duen gazteen heziketan eta sartzeko gehiago elkarteetan eta instituzioetan eta denetan. Momentuz jendeak gerturatzen ari da eta importantzia duela ikusten da, ez? Zuei esan duzun bezala, iritziak ailegatzen zaizkizue, positiboak dira, eta orduan animatutak, ez? Bai, oso animatuta. Bai, ja, aste honetan ateratzen hasi dira idei gehiago, gauza gehiago egiteko, eta momentuz gure mahaian dago hurrengo ekimena, eta izango da familientzat kanpalditxo bat gaiarekin. Guraso eta umeekin batera, kanpaldi batera jotea eta emozioa heziketa lantzea kanpaldian. Oso polita. Bai. Bueno, sorte handia. Mila esker. Eta bihar, ez ahazteko ze ordutan da guztia, nola, bai? Goizean 10:00 hasiko dira tailerrak, 10:00-tatik ordu bat arte, eta gero arratsaldean 4:00 hasiko da mahai borobila, eta gero iristen den arte. Pentsatuta dago gero 6:00 dinamika, aktibitate bat egiteko jendea hitz egitaraztea eta ideiak elkarbanatzeko.
guzti hau kondestablean Dena kondetablean, eta arratsaldeko ekintzak sarrera irekiarekin. bai, hori. Eskerrik asko, Vanessa. Zuei, Eta hurrengora arte. bai, mi esker.